izango zen, ez bainaiz gogoratzen. Ez dakit loren esku atera nindoten, nire lehenengo kabinerotik, esku impertsonala, trebea ohitua. Ezin esango nolakoa izan zen bodatakoren karrasia, gogorra edota amara agia. Beste denon bezala jaio nintzen mundura, beste denoi bezala belarri barnetatik irristatzen zitzaizkidan hitzak egituratu ziren garunean ikasi zuten ibiltzen miaren zean. Beste denok bezala erori altxa, erori eta